ekintza, desobedientzia ekintza hau egin genuen behatzi, 2009 garren urtean, gabonak heldu baino lehen, eta, bueno, gure intentzioa zen, hori, jendarteari ba helarazi gure mezua, ez? Ba Megaparksen da leku bat non bai beraien lanak egin diren modu ilegal batea. Eta horretaz aparte ere ba zen ba kontsumismoaren kontua salatzea, baina azalduz, ez? Gaur egin egiten ari diren azpiegitura erraldoiak horrekin duten harremana, ez? Adibidez, ba daukagu hor abiadura handiko trena, edo egin dut berri zuten urte haietan zeuden lanak supersure autopista egiteko, gaur egun ja ikusi daitekena ez duena zentsurik, ez daukale erabilerarik, eta nola egiten duten politika bat, non ba, dena den eraikitzea pentsatu gabe horren duen zentsua. Eta aldi berean, no ez, ba, ikustean nola gure egunerokotasunean egiten ditugun ohituretan guk ere elikatzen dugun hori, ez? Adibidez, ba, erosketak egitera joaten garenean Megapark bezalako leku batera, gamonak bilakatu diren kontsumismo horako epe bat, denak erostera. Eta orduan, bueno, ba, gure ideia hori izan zen. Ba, Megapark itxi, bi sarrerak, enbidonatuz eta salatzeko hori gutxi gora bera ba, kontsumismoa eta desarrollismoa eta azpiegitura handia. Gu orain txe daukagu ba, eskaera bat epaitegitik bi urte desordenes publikoz eta urte eta erdi inseguridad vial delituen gati. Eta, bueno, ba, gure defentsa hori, ez? Ba, batez ere, ba egin genuena da zela, ekintza bat, desobedientzia ekintza bat ez zuena ipi horrela karakter violento ez, batez ere zen hori, sortzea momentu bat, geldiaraztea momentu batez, gure egunerokotasuna hor leku batean, non esaten dugun moduan, ez dena normala guretzako, eta deiarazi jendeari pentsatzera horrelako gomopidaz, ez? Ze hostia ari den Megapar, segatik ze harremana daukan edabide zabia duran tekniko trenekin eta guzti horrekin. Eta gure goera epaiketaren horrean, ba, bueno, hain gaur euki behar genuen epaiketa, baina ba, atxeratu egin.